Beharrezkoa da segurtasun distantziak mantentzea. Etxe berekoak elkarren ondoan eseri ahal izango zarete binakako eserlekuetan. Mesedez, bukaeran itxoin eserlekuan eserita, udal langileen argibideak jaso arte. Irteera mailakatua egingo dugu lehenengo lerrotik hasita. Irteeran ere beharrezkoa da segurtasun distantzia mantentzea. Eskerrik asko. Bueno, atzaldeon da, eskerrik asko ez etortziaren aurkezpen hontara, baitxa zui, da baitxa streaming bitxartez jarraitzen dabizenei be. Berrak udalak Bergara 2030 egin irrixa, plan estrategikoa diseinatzeko prozesua martxan jarri dau, 2030ko Bergara diseinatzeko irritxaren artean, eta gaur lehen diagnostiko hori aurkeztuko dugu. Diagnostiko osatzeko informazioa modu eta itxurri ifenetetatik atera dugu, eta itxurri horretako bat, guretzat garrantzitsuna, izendia eragilendatik eta eragilegandik eta irritxarrengandik jasotako ekarpenak, asko gaina ikusten dut parte hartu duzunak etorri zatela gaur ona bai. Izan beba, etorkizuneko gure errixan diseinua, berau osatzen dugunun artean itxen nahi dugu, ezta? Guztixon proiektua dau, eta erritxarrak da eragile sozial da politikoak gonbidatu nahi zaituztegu plan estrategiko honetan parte hartzera bideo gurekin batera itxera. Oinarte bideo horretan parte hartu duzuen hori gonbidatzen zaituztegu datozen pausuetan bai, bertan parte hartzera, eta ondikan parte hartu ez da benak, gonbidatzen ditugu batzera bide honetan, ezta? Plan estrategiko hau, tempus politikoetatik baratago nahi dugu kokatzia, berrarok agostutakoa nahi dugu izatea, epeluzeurako proiektua bihar bazela gauza itxezen, eta bidian usturarik ez emoteko, legegintzaletik, legegintzalixeta eta holaxe. Uste dugu, oinarri zendua jarri dugula diagnostiko hau osatzean, 2030ko Bergara hori, elkarlanean diseinatzen hasteko. Esan duten moduan, urrez geisha bat osointxe, jarraixan, bi bilera ireki planteatzen ditugu, aurrera hau emango zu horren berri, eta aurrera ingo ditugu dialdixak. Izadio eta bat, aholkularitza enpresa da, prozesua teknikoki bideratzen da biena, eta eurei emango zetitza, diagnostikoa pixka bat asatzeko. Eskerrik asko. Bale, arratsaldeon guztioi, pulpitotik arituko naiz ni. Aber asmatze deten. Al antiguo usanza ingo dugu. Horrela. Bale, kaitzek esan duen bezala, gaur Bergaran ari gara plan estrategikoa osatzeko lanetan, eta Bergara 2030 egin errixa plan estrategikoa osatzeko prozesu horretan, zenbait urrats eman ditugu. Egia da, plan hau izango dela herritarren bizikalitatea hobetzeko plan estrategiko bat, plan estrategiko jasangarri bat. Orduan, ikuspegi anitzak modu integralean jasoko ditu plan honek. Ingurumaren zaintza, garapen ekonomiko orekatua, garapen sozial edo gizarte ongizatea ere barneratuko du, garapen kulturala eta gobernantza ere bai. Hori guztia dokumentu horretan. Ezertan hasi horretikan, jarriko zituztegu pixka lanian. Orduan, 2030erako plan estrategiko bat osatzen ari garela esaten ari gara. Orduan, plan hori osatzeko eskatuko dizuegun lehenengo gauza izango da, zuek 2030ean kokatuta, Bergarak zein 3 ezaugarri ditu. Hori eskatuko dizuegu idaztea txarteltxo batean, emango dizugoen sekretariak, emango dizue txarteltxo bat, eta orduan eskatuko dizuegu hori.
Zue 2030ko bergaran egonda, bergara horrek ze ezaugarri izango ditu. Bale? Orduan, zuek idatzi 3 hitz, realidade horren esanguratsuenak edo direnak, bai, adierazgarrienak direnak. Vale? Vale. Esan dugun bezala plan estrategikoa osatzen ari gara, vale? Osatzeko prozesu horretan, 2030 egin herrixe prozesu horretan, eta diagnosi bat osatu dugu dagoeneko. Vale? Diagnosi hori da argazki bat. Bai? Egungo errealitatearen argazki bat. Argazki horrek, argazki hori osatzeko, bildu dugu informazio ezberdina iturri ezberdinetatik. Bai? Erkidego mailako iturritatik, Eustat edo Jaurlaritzako iturritatik, baita ere zer odalez gaindiko beste erakundetatik, Debagoieneko mankomunitatea, en fin, toki ezberdinetatik, bale? Eta baita udalak dituen txosten, azterketa eta barretatik. Hori alde batetik. Eta gero, txostenetako edo materiale idatziaren hortaz aparte, beste ikuspegi batetik ere jaso dugu informazioa. Udal teknikariekin elkartu gara, egin ditu gain badilera, beren ikuspegia eta beren iritzia jasotzeko, bai bildutakoaren gainean eta baita ere berek zuten ikuspegia eta jakituri hori ere barneratzeko, bai. Bestetik, elkarrizketa saio ezberdinak egin ditugu herrian, bai, orain ikusiko dugu, uste dut 9 bat elkarrizketa egin ditugula, zuetako asko uste dut hemen zaudetela, eta zuekin saiotxo batzuk egin ditugu, zuen ikuspegia ere, barneratu izateko diagnosi horretan edo argazki horretan, bai. Eta horretaz aparte, azkeneko gozatxo bat egin dugula izan da, elkarrizketetara edo bestela ere etorri ezin izan duten personek, parte hartzeko jarri genuen online galdetegi bat, online galdetegi bat, eta hor jaso ditugu herritar ezberdinen erantzunak. Elkarrizketa horietan, aipatu dituen elkarrizketa horietan, 77 personek hartu duzute parte, eta hori ikusten dituzue ze arlotako eragileak edo ze gai jorratu ditugun elkarrizketa horietan. Euskara, elan dugu emakumeen talde bat eduki dugu, kirola, hirugarren nabinekoekin elkartu gara, auzoekin, eta bar. Online galdetegian, Olen galdetegian, 106 personek hartu dute parte, batez ere emakumeek hartu dute parte, eta hori ikusten zute, adina batez ere, 18 gazteek bete dute online galdetegi hau, normala izaten da, eta beste 30-45 arteko pertsonek ere desente bete dute. Orduan, orain aurkeztuko dizuegu diagnosia, pintzelada batzuk dira, ze diagnosia dokumentu nahiko potolo bat da, 300 piko horri dauzka, orduan ez dugu dokumentu oso azalduko, baizik eta, pintzelada batzuk. Gero nahi badezute gehiago sakondu, aurki, bihar edo aurki, zera dokumentu osoa, eta baita aurkezpen hau, udaleren web horrian egongo da. Orduan, lehenengo arloak azaltzeko, leireri, ni aitor dut izena, aztu zait, nire gura orkestea, eta berak leiri du izena, eta orduan leireri emango diotitza lehenengo zatia berak azaltzeko. Kaixo, nahi tokatzen zaitu bain. Aitorrek esan du nahi gehituta, komentatu diagnostikoaren pintzeladak izango diela, baina horrez gain aipatu baita, oain jasoko entzungo dituzuenak, alderdi teknikotik jaso ditugun gaiak direla, bai? Zuen gandik jasotako guztiak diagnostikoan barne geratzen dira, ez degulako astirik egiesan jaso dugun guztia gaur azaltzeko, bai? Orduan, pintzela da hoia pixka bat alderdi teknikotik jongo dira, eta diagnostikoan bertan jasoko ikusari izango dituzu zuen ekarpenak. Hoiek oso garrantzitsuak izango dira plan estrategikoaren diseinuan. Orduan, hoi argitu nahi nuen. Lurralde, azteko pixka
gaiarekin. Lurralde arloaren barnean, bueno, bi atal edo bereizten ditugu, Batetik lurralde antolamentua, paisaia eta biodibertsitateari dagokion guztia, eta bestetik ondoren mugikortasuna eta irisgarritasunari dagokiona. Lehenengo honetan, pintzeladatxo hauek. Batetik esan, udalerri handienetarikoa dela, eskualde mailan eta baita Gipuzko mailan ere, hiri asko hazi dela azkeneko urteetan, eta batipat, bailarako lur zoru garrantzitsunak, edo, interesgarrinak hartu ditula hiriak, industriak ere, noski, eta edapen horietan esan da bezala, arro eta bailaren zabalune urriak aprobetxatu izan dira. Orduan, eremu oberenak nekazaritzarako eta abartarako geratzen zen eremu hori hartzen joan da pixkanan. Parke publiko eta hiriguneko berdegunei dagokionez, nahiko asetuta zaudetela esan daiteke. Legeak ezartzen dituen parametro edo estandarretatik aratago zoazte, 81.000 metro karratu bete zituzue biztanleko, eta hori asko da, alderatuta, beste herrialdeekin. Lurzoru hiritarrezina, hau da, landalurzoruari begira, aipatu, gehiengoa garbi ikusten da, paisaian ikusten dezute, koniferoek hartzen dutela, 175 batekin, eta 175 horien gehiengoa gainaz intsignis pinuak hartzen duela. Hor, jakingo dezutenez, badator mehatxu bat, ezta? Eta ezkenen eukaliptaria da mehatxu. Banda marroian eraginez, eukaliptoa sartzen hasi baitira inbatokitan. Eta, hori aipatu nahi nuen, atera baita askota elkarrizketetan, eta, udalak ere aintzat hartzen duen gaia da. Eremu horien 1% soilik da publikoa, eta hori ere arazo izan daiteke. Aipagarria da datu hori. Biodibertsitate kontserbazio mailan eremu gutxi dezute babestuta, eta garrantzi handineko bat pagolaloidiko eremua identifikatu dugu noski, eta gero aipagarri baita Ibaiadarren goikotetan dauden, ibarburuetan dauden naturbalioak, horiek ere aipagarria dira, eta babestu beharrekoak. Eta maitzeko lurralde antolamentuaren eta paisaiaren gaiarekin, aipatu dela, hainbat ekimen aidala aurrera eramaten, pixka kontserbazioari eta eremu hauen berreskurapenari begira. Batetiken, herria inguratzen duen garriko berde bat osatu nahian dabil, eta bestetiken, ibai ertzen azterketak, hainbat azterketa egiten ere, udalaz gaindiko erakundeen laguntzarekin, eta lehen goratzeko jarduerak aurrera eramatea da momentuz egiteko bat, udalarena. Eta, divulgazio eta desentsibilizazio aldetik ere, hainbat ekimen aurre ematen dira. Mugikortasuna eta irisgarritasunari begira, bete-betean zaudete, mugikortasunaren diagnostikoa osatuta eta plana ere osatuta ustez, edo hortxe, eta mugikortasun maila osatzen. Diagnostikotiken hainbat datu hartu dira, eta hor dituzue hainbat datu esanguratsuenak edo. Motordun pribatuan oraindik ere 170ko kanpoko mugikortasuna atzeman da, eta garraio publikoan herritarren 125 inguruk erabiltzen du, kanpo mugimendu horietan, diot. Herribusaren erabilera handia da, eta zerbitzu handia ematen dio auzoen arteko irisgarritasun horri, eta aipagarri ere, bizikletaren erabilera oraindik ere txikia dela, Naiz eta bidegorri sarea herrian barna nahiko ona den, eta herritik kanpo ere osatzen ari den. Aparkalekoi begira, eskaintza eskari arteko oreka bat badagoela aipatzen da, balantze orekatua dela, batipat gaueko aparkaleko eta zizkatan ari gara, Eta bestetiken aipatu baita, herritik kanpoko ibilgailu asko egoten direla goizez, hori jakina dezute. Batipat, kanpotik datozenak goizez etortzen dira, eta ordubia bitarte. Hortiken aurrera, aparkatzen duten gehiengoa herritarrak dira. Hori aipagarri. Aipatu dudan bezala, bidegorri zati luzeak dituzue,
herrigunean, eta hortik kanpora ere, San Prudentziokoa, Antzuola, Dijona, Tremidizarretiken, eta Soraluzeekin lotzen duena herria. Bai? Eta, bueno, aipagarri irisgarritasun plana, 2014 urtean onartua, eta, bueno, geroztikan, hainbat plana horri aurrera eginez, hainbat ekimen egin dira. Horien artean garrantzitsuenak espaloien zabaltzeak, eta herria jada 30 kilometro orduko gune bezala ezartzea. Hoi lehentasuneko gaiak. Eta pixkat, hori izan pixkat epatu nahi nizuena, nire aldetik, eta orain hitza emango diot, berriro ere, Aitorri. Ingurumen alderdiak aipatu ditzan. Bale. Bueno, nik ez dut desiente egiten dut, da kronikoa da, ez dakat ezer txarrik, bale? Bale, nik urari buruz, urarekin hasiko naiz, bale? Badakizute, Bergaratik zuen etxetara iristen ur guztia, edo ia guztia, zea urkuluko esango dut urtegiti datorrela, bai? Hor bidean araztu egiten da, zuek etxetan edateko, bai? Eta, udalerrian badaude zenbait urtegi, txarrako batez ere dena hornitzen duena herria, bale? Denak zaudete gehienak, herriko sarera konektatuta, salbu, agian landeremuko disiminutako etxeren bat, baina, gehienak konektatuta zaudete. Eta, esan dudan bezala, saneamendu edateko ura arazten den bezala, urzikinak ere, komuneti doazenak ere, araztu egin barra dira. Torretarako, sistema batzuk badituzue Bergara eta Eskualde mailan, Antzuola Bergara kolektorea, eta gero Mekolaldeko araztegia. Aipatu, urgalerak Bergaran desiente jetxi direla azken urteetan, eta kokatzen dira 18,6an. Horrek esan nahi du, sarean galtzen den ura, bai pitzadora direlako, edo juntak ez daudelako agian puntu batean ondo, ostura bat ematen delako, obra bat egiterakoan, edo dena delakoa, geisten doa zela. Eta jartzen da horrela herri mailan 25ko urgaleratik bera, nahiko ondo dagoela, ez da sumigarria dela. Ere, hobetzeko bideak eta badaude. Bale, hondakinei begira, 2019an biztanle bakoitzak, Bergarar bakoitzak sortutako hondakin kopurua eguneko, kokatzen da 1,1 kilo eguneko iaia. Ez du ematen asko, baina biderkatzen baduzu eguneko urteko egun guztietatik, bateratzen dira kilo desente. Hala ere, eskualdeko beste herriak, baino hobeto zaudete. Beste herritan, edo Gipuzkoa mailan, 1,24 kilo egunero sortzen du biztanle bakoitzak, eta orduan, zuek hori baino horren azpitik kokatzen zarete. Hori sorreri dagokionez, birtziklapenari dagokionez, birtziklapen mailan nahiko altua dakazute. Gipuzkoa mailan, hoberenetakoak 181 iritsi zate, batez ere organikoa 2014an biltzen hasi zinetenetik. Jakin, 140 edo gure zapor poltsarena, 140, 150, hori inguru organikoa izan daitekela, orduan, hori jasotzen badugu aparte, zati bat ez doa ezabortegira, edo rostera, edo beste tokitara. Bale, gero, energia eta klima aldaketa. Bergaran energi konsumo nagusia elektrizitatea eta gasa dira. Bai etxerako edo industriarako. Industria da nagusia argindar konsumoari dagokienean, bera da herriko konsumo totalaren argindar konsumo gehiena hartzen duena, eta, gero, etxeetan eta ere, maila apalagoan kontsumitzen da, totalari dagokionez. Badakizute orain bolo-bolo entzuten da klima aldaketaren gaia, eta horrek konsumo energetikoarekin lotura zuzena dauka.
Orduan, geroz eta energia konsumo gehiago, berotegi efektuko gas gehiago. Zeintzu dira Bergaran puntu nagusienak, klimaldaketaren eragile edo nagusienak, garraioa, lehen Oleirek esan du ere, ezta? Motordun garraioak, erabilera handia daukala, ez? Orduan, garraioa da alde batetik, eta bestetik industria. Industria badakazut hemen herrian potentea, eta horrek ere, konsumo energetiko horrekin, berotegi efektuko gasen erantzunetako bat da. Klima aldaketa horrek zer eragin izan ditzake Bergaran? Nagusienetakoa da ibaiak izan ditzakeen uholdeak, uholdeen eragina. Hemengo ibaiak izan dezakeen Debe ibaia eta hornitzen duten errekastoek egin dezaketen eragin ditzaketzen uholdeak. Eta bestetik, lehorteak ere bai. Bi faktore horiek dira Bergaran nagusiki eragin dezaketenak. Zer egin horretarako edo zer daukazute naturalki horretarako? Karbono ustubideak edo berotegi efektuko gas horiek hartzen dituzten elementuak. Zeintzuk basoak batez ere eta lurzoruak. Lehen Oleirek esan du intsignis pinua asko dakazutela hemen, batez ere basoetan, edo landaketak dira, baina mendian eta dauden espezie nagusia intsignis pinua da. Orduan, pinu horrek hartzen du berotegi efektuko gas horien xurgapen handiena. Naiz eta hostozabalak, baritzak, pagoak eta bar, xurgatzeko almen gehiago izan, baina nola gutxiago dakazuten, nagusiki pinuak dira xurgaketa egiten dutenak. Beste atal bat landu duguna diagnosi honetan izan da ingurumen kalitatea eta arriskuena. Aipatu bezala, isurpen foko nagusi bi daude, Bergaran, batetik finkoa direnak industriai lotutakoak batez ere, eta beste mugikorrak garraioari lotutakoak. Denak azkenean badauka elkarren arteko lotura hori. Bestetik, 2008an jarri zen airearen kalitatea neurtzeko sistema bat, eta asmoa da bori pixka zabaltzen jutea auzoetan. Esan dezakegu momentuz airearen kalitatea ona dela, eta azken urteetan hobetu egin dela, baina horrela jarraitzeko eta jarraipen bat emateko, asmo horrekin egongo litzateke dela. Eta gero ere, akustikari edo zaratari dagokionez, egin zen zarata mapa bat, plan bat ere badago, 2018-22 epealdia duena, eta hor jasotako neurriekin, espero da zarataren afekzioak eta murrizten jutea. Eta azkeneko puntu bat, bada lurzoru kutsatuena. Hor jartzen dugu, honeko 2 kutsatuta egon daitezken lurzoruak direla. Ez du esan nahi horrek kutsatuta daudenik. Baina, bertan eman da jarduera bat, eta jarduera horrek baliteke lurzorua kutsatu izatea. Baina ez dakigu kutsatuta dagoen, bai? Orduan, beti jasotzen da, egon daitekela, eta jarduera berrire matazten denean, azterketa hori egin behar da. Ea kutsatuta dagoen edo ez jakiteko. Eta orain, Leirek azalduko izkizue, beste atal batzuk. Bai. Parentesi bat ingo dut. Asera-aseran esan dizue Aitorrek, ikuspegia 2030erako ze Bergara nahi dugun, edo zehazteko eskatu dizugu, ez? Ezaugarrien bitartez. Ez dakit hasi zeaten, aizeaten idazten, idun bukatu dezuten, sekretaria nagore jungo da bila. Eta aurreratzen jungo geha, zetiken amaierarako neko genuke, pixkatzuei hilarazi zeintzuk dien jaso diren ideia nagusi horiek, bai? Eta nik jarraituko dut, bitarten, gizarte ongizate eta ekonomia arloan inguruan jasotakoa zaltzen. Biztanleria idagokionez, 15.056 biztanle zeate 2008an, datu hori ematen dugu Eustatek, eta 20 urteetan azkundea xumea dela, esan daiteke. 300 biztanleen irabazi dituzue, 2000 batetiken, geroztikan, 20 urte hauetan, 102ko azkundea.
Zahartze mailai dagokionez ere, zahartze maila handia dezutela ikusten da. Piramidea ikusi ezkero, piramide nahiko errex bat jarri dugu, ez gehiegi liatzeko. Ikusten ez dute tarte horiek ez. Uneko 81 hartzen du justu 20-64 urte bitartekoen tarteak, bai, biztanlegoak. Eta uneko 23a, barkatu, laurdena 23 izan litzeke izango gutxiko izango litzeke, baina bai, barkatu, 23 izango litzeke 65 urtetik gorakoena, bai? Osea, bai, laurdena, kasi, aiatu gabe. Biztanle emigrante, kanpotarrei begira, emigrante atzerritarren saldoak ere gora egin du, 2004 urtetik hona. Eta gaur egun, 1000 biztanleko iaia 8an dago kokatuta. Eskualdeko datuetatiken gora, gainetik. Biztanleri konzentrazio handiena hirigunean kokatzen da, naiz eta auzoetan ere laurdena bizi den. Hori da pixka aipagarrien. Gizarte ongizate eta gizarteratzen barrun, ongizateai dagokionez, ongizatea edo hobeto esan da gizarte zerbitzuei dagokionez. Ongizateko laguntzak jasotzen dituzten herritarren kopurua mantendu eginda, oro har, naiz eta prestazioak gora berak izan dituen. Horre ez da, nabarmentzeko ez dago ezerre, baina bai prestazioak urte batzuetan gorago egon direla, beste batzuetan berago. Eta, aipagarria da, ez dugunez hemen jarri, ongizatetiken bideratzen diren, herritarren gana bideratzen laguntzen gehiengoa, eguneko handi bat, 3. adina eta menpekotasunari zuzendutako laguntza direla. Errenta pertsonari dagokionez, hau 2000 eurotan gorakada jasan du, azken hamarkadan, azken 10 urteetan, bai? Eta aipagarri bezala, eta gogoratzeko eta kontutan izateko, emakumezko eta gizonezkoen arteko bretxa hori edo tarte hori 11.000 eurokoa dela, oraindik. Mendekotasunari dagokion hartatutako espedientek gora egin dute, azken urteetan, eta gastua ere hazi egin da. Adinak ere gora egin du, 2009an batez beste 79 urte zituzten, eta 2019an 82 urte. Hori ere esangarria da, zahartzen ari da biztaldegoa eta horre nabarmentzen da. Gazteriari dagokionez, horraipagarri pare bat gauzatxo. Gaztetzen dutako hainbat zerbitzu eskaintzen ditu laudalak, ludoteka, gaztelekue, kalezik eta zerbitzue, txikitxokok, udako programazioa eta abar. Eta aipagarri, menpekotasunaren prebentziorako 2. plana 2005-2020 bitartekoa urtez urte luzatuko da, aurreikusten da, baina momentuz 2021 urte arte behintzat luzatzen jungo da. Hori aintzat hartuko da. Berdintasunari dagokionean, ordezkaritzari dagokionez, iruditzen zitzaigun garrantzitsu ezala, parekidetasuna ere zentzu hortan nola zegoen ikustea, eta udalak esfortzu bat egin, edo aintzat hartutako gai bat izan du, parekidetasuna, eta ordezkaritzan, garri ikusten da, 17 zinegozitatiken 8 emakumeak direla, gaur egun. Berdintasun kontseiluaren sorrera aipatu, 2018an eman zen kontseiluaren sorrera, eta bertan parte hartzen dutenak, horti dituzue, martxanterak talde feminista, Bergarako Berdintasun Kontseilua, bera, Katxaldin, Bularreko minbizi dutenen eta izan duten emakumeen elkartea. Eta, aipagarri bezala, berdintasunerako 2. plana balotingo dela urten, eta berria diseinatuko dela, bai? 2022an indarrean jartzeko. Eta bertan, aintzat hartuko dira seguraski gai berriak. Etxe bizitzari dagokionean, 2019an etxe bizitza parke osoaren 82, etxe bizitza nagusi bezala identifikatu zen, eta alegia aprobetxamendu maila altu bezala kontsideratzen duko genuke. Eta okupazio tasa etxe bizitzako 2,4 pertsonetan kokatzen da.
Etxebizitza hutsen zentsuaren azterketa bat ere egin zen 2011an, bai, geroztik ez da egin, baina horre ere datu batzuk jasotzen ziren etxebizitza hutsei dagokionean, eta 5% batean kokatzen zuten. 354 etxebizitza huts, hau da, maizterrik gabe. Hauen barnean, bereizten zituzten, guztiz hutsik zeudenak, 81%, hau da, gehiengoa, 4,8% salgai zeudenak, 1,8% bigarren etxebizitza, bezala zeudenak, alokagai beste 1,5%, eta egoera txarrean edo aurri egoeran, hau da, erortzear, ia 1%. Beraz, gehiengoa, esantzen dugun bezala, 1,81 hutsik. Guztietatik, etxebizitza guztietatiken, 1,5%. Bestetiken, etxebizitza parkea zartzen ari delaaren nabarmena da. Gaur egun 2019an 154an kokatzen da. Ia etxebizitzan erdia, 50 urte baino gehiago ditu. Bestetiken, etxebizitza hutsak alokatzeko udalaguntzen programa arautu zen 2014an, hori da ipagarri, eta gizarte zerbitzuetan etxebizitza lortzeko zailtasun handiak dituzten herritar ugari antzeman dituztela, ere aipagarri. Gaur egungo egoera ere, hortxe dago, ez dela erresa alokairuko etxebizitza lortzea. Eta alokairu sozialera bideratutako laguntzen hazkuntza ere, urtez urte goraka doa. Etxebizitza berriak ere asko murriztu dira. 2009an 1000 biztanleko 34 lizentzia eman bat ziren, 2019an 3 jetxi da datu hori, hau da, 10 aldiz gutxiago, alegia. Eta etxebiden ere, etxebidek ematen izkigun datuen arabera, babes ofizialeko etxebizitzen datuak ere behera egin du. Hau da, eskatzaileak, eskaerak asko jetxi dira, 10 bat jetxi dira. 34 izatetiken, 2019an 1,21 izatera. Eta, lan merkatuari eta garapen ekonomikoari begira, ere hainbat datu jaso ditugu. Langabetuen tasak, 2014 arten gora egin bazuen ere, geroztik tasa hori jaisten joan da, eta 6,6an kokatu da, 5,8an, bai? Kasu honetan, generoen artean dagoen aldea jaisten joan da. Hau da, gizon eta emakume langabeen portzentaiak bateratzen joan dira, alare oraindik ere bien artean 8% aldea dago. Garapen ekonomikoari begira pintzeladatxo batzuk. Hemen luze itzengo genuke baita, beste gaiekin bezala, baina pintzeladatxo batzuk. Sektore azpimarragarriena industria bada ere, zerbitzu herria ere badala aipatu behar da. Balio erantzi gordinaren 47% hartzen du industriak. Bertan, batez ere establezimentu txikiak, hau da, pyme deitzen zaienak ditugu. Enpresa handi gutxi dago, batipat pymeak ditugu Bergaran. Eta, bestetik aripatu, sektorei dagokionez, makina erramintak eta estanpaziorako industriak duela garrantzi handia, eta gainaz merkatuan garrantzi handiko enpresak daude, zentzu hortan, Bergaran, hori aipatzeko. Eta oso aipagarri, lanbide heziketako zentroak egiten duten lana. Ez soilik udalerrirako, baizik eta baita eskualdeko eta inguruko industria pixka bat laguntzeko, eta hornitzeko. Lehen sektoriari begira, pisuak, oroar, beste udalerritan gertatu izan den bezala, pisua galtzen joan da, ekonomian orokorrean, eta gainera, pisu txikia du eta gainez gain behera doa. Eta ikusten da, indarra ematen ez bazaio, nolabait laguntzen ez bazaio, etorkizuna oso ona ez duela. Horixondoko azoka kasu honetan indar berritzeko asmoarekin, etorkizuneko erronkak adostu eta ekintza plana diseinatzeko asmotan dabilu dela, pixka bat hori, bertako produktuari indarra eman, eta bertako merkataritzari ere bultzada bat eman nahian. Txikitazko merkataritzaren eta ostalaritzaren beranzko joera horren aurrean,
Udalak biziberritzeko azterketa bat egin berri du, hori ere aipatzeko, eta laboratorio museoa Bergarako garapen ekonomiko eta sozialerako aktore gako bat izango litzekela ere aipatu. Museoak oraindik ere zer esan handia emango duela, alegia. Eta amaitzeko, azkeneko gaia, Aitor izan diot. Vale. Nire tokatuko zait orain, pixkata azaltzea, azteko hezkuntzaren arloa, bale? Bergarako hezkuntza hornidura edo aztertuta, nahiko asetuta dagoela, zego zaudetela esan daiteke, bai? Baituzue, hori, hezkuntza zentro ezberdinak, adin ezberdinetarako, nahiko asetuta dagoela esan daiteke. Haur hezkuntza eta batxilergoetako ikasketak denak D ereduan egiten dira, bai? Eta gero bai aldaketa bat dagoela, bai edo helduen hezkuntzari begira, edo baita ere lanbide heziketan edo goragoko mailako heziketa zentroetan, bai? Hor baina nasketa bat dago eta D eredua, B eta A ereduarekin ere elkar bizitzen dira. Bergarako hezkuntza zentroen 1/4 gutxi gora pixe gehiago publikoa da, bai? Debagoiena eta Gipuzkoakora, baina pizkatxo bat txikiago, pizkatxo bat dagoa. Alfabetatzen mailari dagokionez, hori ikusten zute gazta potolo hortan, ikusten dezute lehen mailako hezkuntza dutenak gehiengoa direla, baina badagoela sektore bat ere, potolo bat goi eta erdi mailako ikasketak ere badituena. Euskararen alorrean, esan behar da, azkeneko azterketak erakusten dutela Bergarako 70% euskalduna dela. Eta 18% erdalduna. Eta kopuru horrek, goruntz egin duela 2006-2016 bitarte hortan euskaldunei dagokienez. Baina erdaldunen kopurua ere hazi egin da. Euskaldunena baino gehiago. Boskoitza edo. Hori ikusten zute, Gipuzkoako eta Debagoieneko eta Erkidegoko datuekin, Bergaran euskaldun gehiago daude besteetan baino, portzentaiari begira. Hala ere, ez gertatzen da, etxeko hizkuntza erabilerari erreparatzen badiegu, biztanleeko 40ra ere ez da iristen etxean egiten dutenak. Orduan, kontutan izan da, zenbatek dakiten eta zenbatek hitz egiten duten, hor zer feiatzen du edo zer hobetu badago, ez? Behintzat badakitenak hitz egin da. Kaleko erabilera ere etxekoaren desberdina da. Pixkat handiagoa da, baina, handituzkun bada azkeneko urteetan, lehen esan duguna, ez? Azkenean jakinda, dakitenak 70 dira, pixkatera egin daitekeela horrendik. Udalak badauka bere euskara plana, 2018-22 tarteko ere, eta hor jasotzen dira euskara plan horretan udalak udalerri mailan edo udaletxean bertan garatzen joan behar dituen jarduerak euskara nolabait sustatzeko. Kultura dagokionez, jarduerak eta antolatzeko azpiegitura zabala dakazute, bai? Hau adibidez, eta zabalotegi, aroztegi, eta areto desien dituzue zenbait jarduera eta antolatzeko, eta laboratorio honera. Eta parte hartzen dugu jendeak gainera, jarduera horiek antolatzeko.
Vale? Herri ekimenak, eta, bueno, elkarten aldetikan egiten diren gauzak, potentzialtasun handia dakate, eta, bueno, pues, egiten dira, ez? Nahiko aktibo bezala ikusten ditugu. Kultura adierazpide guztiak programatzen saietzen daudala, bai dantza edo trikitixa, musika, en fin, abaniko zabala eskaintzen saiatzen dela ere ikusi dugu. Kirolari dagokionez, kirola azpiegiturak ere badituzue, Agorrosingo gunea, potentea da zentzu horretan. Eta kirol programari dagokionez ere, hor badituzue hainbat ekintza urtero garatzen dijoazenaz, eskola kirola bezala. Aurten, dakizuen bezala, pixka aldrebestua egon da, baina, beste hainbat arloetan bezala, jarduerak eta burutzen joan dira aurreko urteetan eta orain arte behintzat normaltasunez. Kirola azpiegiturei dagokionez, pasatzen dira urtero 2 inkesta, gogobetetzari dagokionez, azpiegituren gogobetetzari dagokionez. Eta, azpiegituran gogobetetzari dagokionez egindako inkesta horietan, erantzuna nahiko positiboa dira, nahiko ondo baloratzen dute, adibidez, Agorrosingo azpiegitura, igerilekua, 10-tik 7koa, eta Agorrosingoa, 7 ingurukoa ere bai. Eta Bergarako udalaren kirol arloko plan estrategikoak, berak ere aurreko planak bezala, euskarakoak eta jasotzen ditu, udal mailan edo programatzeko edo jarduera guztiak, bai. Gero, komunikazioa, gobernantza eta herritarren parte-hartzeari dagokionez, esan komunikatzeko udalak erabiltzen ditula baliabide ezberdinak, bai dela web orria, panelak, aldizkariak, edabideak, streaming eta horrelakoak ere gaur bezala, ez? Baliabide ezberdinak ditu egiten duena komunikatzeko, herritarrei. Eta gero ere, hau esan dugu plan estrategiko jasangarri bat egiteko prozesua dela, eta garapen jasangarriekin lotutako hainbat ekintza ere burutzen joan da azken urteetan. Dela ibai garbiketak edo eskolako agenda, 2030, ikasleekin eta jasangarritasuna ja txikitatik sartzeko. Eta gero, partaidetzari lotuta ere, badauka webgunean bataltxo bat. Partaidetzari lotuta, zuek ere sartu azaretena eta hori begiratu. Onarte diagnosiari dagokiona. Esan bezala, bakarrik azaldu ditugu pintzelada batzuk. Gauza niminoak, niminoak ez, zertzeladak. Diagnosia jasotzen du informazio desente gehiago. Uste dut 300 piko horri dituela diagnosia, nahiko potoloa da. Horrekin batera, badago ere, edo izango da, dokumentu laburrago bat, diagnosia sintetikoa edo ditzen dioguna, eta horrek, modu laburragoan jasoko du diagnosiaren edukia, hori aurki izango zute ikusgai, eta hori, nahi duena kontsultatzeko, Orduan, diagnosiari esker, gu lortu nahi izan dugu, plan estrategikoa osatzeko lehentasunezko jarduerak identifikatzea. Ze gabezia, ze behar dauden ikusi, zuek ere kontatu izkigu zuenak elkarrizketatu daietan, online, eta bar, eta hortikan plan estrategiko hori diseinatu. Orduan, plan estrategiko horrek balioko digu urrengo urteetan, udal politikak eta, eketzik esan duen bezala, ez dela legislatura bateko gauza bat, baizik eta da, 2030-erako
Bergara eraikitzen lagunduko duen plan estrategiko jasangarri bat. Vale? Eta plan horretarako osatzeko, esan dugu argazkia da, argazkitik abiatuta, jongo gea, plan horren eraikitzera. Vale? Eta horretarako, zuen herritarron parte hartzea beharrezkoa izango da. Bai? Izango dugu. Orduan, hemendik aurrera, zenbait urrats emango ditugu, zenbait topagune egingo ditugu, elkarrekin plan hori urratsez urrats eraikitzen joteko. Eta, espero dut, gaurkoak bezain beste etortzen bat zeate behintzat, zerbait ere egingo dugula. Honekin bukatuko litzateke gure aurkezpena diagnosiari dagokionez, baino eskatu dizuegu betetzeko, ez da, 2030ari begira, nolako Bergara ikusten duzuen, ez, zuek teletransportatu alko bazinate keete 2030 horretara, zen nolako Bergara edukiko zenuketen, ez? Eta horren 3 ezaugarri esateko, bai? Ni nahi dut Bergara, ikusten dut Bergara berde bat, ikusten dut Bergara lagunkoi bat, ikusten dut Bergara euskaldun bat, ikusten dut Bergara jasangarri bat. Orduan, orain ja, sekretariak jasotako paperak Leirek transformatu ditu. Bueno, transformatu aldeten enean, baino bai. Ekarpen pila, orduan, errepikatzen ziren egin bat, ez dut astirik izan denak irakurtzeko, egia esan. Baina, hemen ere, gaurko hitza izango da pintzelada, pintzelada batzuk jaso ditugu, eta, horiek ikusiko dituzu bain, eta beste batzuk irakurriko ditut. A ver. Ez dakit. Uste teknikoa, ontzea. Bakoitzen ordenagailua ez denean, balako gertatzen dira, osak sentitzen, baina... Gero galderetarako ere tarte bat irekiko dugu, Orduan ez dituzue soilik hitzak jarri, baina ulertzen dut ez dela erresa hitz batekin definitzea, hitz batekin o hitzekin definitzea, eta ideiak badaude. Denbora honetan jaso ahal izan dudana proiektatuko dugu, baina ideia mordoa dago. Asko zarete gainera, eta... Bai, igual hasiko naiz irakurtzen, ez da? Bat esateko. Auzoak kudeaketan txertatuko dituen herria. Hau da, auzoak erdira ekarriko dituena. Bizigarria, anitza. Inguru natural aberatsa duen herria. Herritarrentzat eta kanpotik datotzenentzat turismoari begira. Kultura aberastasuna nabarmena duena. Alde zaharraren irisgarritasuna duena, hau da, ulertzen dut irisgarritasuna, mugitzeko irisgarritasuna. Ekonomia, aipatzen da, integrazioa, integratuko dituena, bai? Etortzen diren guztiak etorriko, ez da ondo ikusiko igual? Aiba, hitzak agertzen dira, nik nahi bezala ez, baina agertzen dira. Ez, guk genituen alako borobiltxoetan, baina berdin da. Ungonez, esaten. Kirol instalazio gehiago eta kirol elkarte gehiago. Kirol asko praktikatzeko aukera izatea. Euskarazko kulturako ekitaldi asko eta anitzak. Horiek egiteko espazio publiko egokiak. Herri osotik mugitzeko kale eta espazio egokiak. Errepikatzen da irisgarritasunaren gaia. Gizatiarra, inklusiboa, feminista,
euskalduna, ingurumena zaintzen duena, ekologikoagoa, jasangarriagoa. Ikastetxen arteko, hiru ikastetxen arteko ikasleen maila sozial-ekonomiko berdintxua izatea, parekatzea edo batera joatea. Umeak erdian kokatuko dituena eta emakumeak ere irakurtzen nuen. Emakumea ere erdian eta umea ere erdian kokatuko duena. Errepikatzen dira, parekidea. Bai, ez horri baditugu ez da, batzuk. Lan dueina, aipatzen da, tokikotasuna, enpresen mundua naturarekin lotuago egotea, natura bizileku duena, bizigarria aipatu dut. Eta alde zahar berpiztua aipatzen da. Eta jarraituko nuke, generen arteko berdintasuna, paisaia zaintzen duena, ekologikoa, euskalduna, errepikatzen dira, bai? Eta, kontutan aintzat hartuko ditugu guztiak, jakin dezazuen, bai? Horiek esan bezala, erabiliko ditugu, hori da. Azkenan plan estrategiko jasangarri hori albidetu nahi du zuek emandako ikuspegi horretara iristea. Plan horrek jaso barko ditu ekintzak, jaso barko ditu helburu batzuk zuen ikuspegi horretara iritsi izateko. Orduan, hurrengo aste edo hilabetetan egongo gara, hain zuzen ere horretan, bai? Zuen ikuspegi horretan, zuen ikuspegi horri erantzun emango dion plan hori osatzen. Bai, jakin behar dugu lehen da bizi nora goazen, ez? Nora iritsi nahi dugun, bidea jakiteko, ez da? Lehenengo nora joan nahi dugun jakin beharko genuke. Eta Aitorrek esan duen bezala, ez da erresa izango guzti hauek esaldi batean sartzea, baina esaldi bat osatu nahiko genuke, bai? Ikuspegi hori deskribatuko duena. 2030erako ikuspegi hori deskribatuko duena. Eta gure aldetik besterik ez... Web horrian badakazute, zubalaztu ingo zait, bestela. Web horrian badakazute Bergara... Bai, Bergarako webgunean daukezute esteka zuzenean, sartu dela izateko, egin horixa esteka. Eta bertan topatuko dituzue, bai diagnostiko osoa, horren laburpen bat ere laizter izango dezute, laburpen errexago bat. Interesa dezuten gaiara bertara jun zaitezkete errex, diagnostikoa ez dezute guztiz irakurtzeko beharrik. Interesaren arabera, interesatzen zaizuen gai hori aztertu edo irakurri dezakezute errez. Eta laburpen ere bertan izango dezute, eta hau bera zintzilikatuko dugu. Aurkezpen hau ere zintzilik egongo da. Eta besteik gabe gu ja nahiko itzein dugu, eta zuen hitza ere garrantzitsua denez, nahi badezute galderan bat, edo zalantzan bat dezuten, edo ekarpen batein, edo... Bai, batomatek zerbait galdetu nahi baldin badau, bai, altzau deixela eskue, komentatzie, bildur ginen, eskenek isen zein zan tarteko bidie aurkezpenerako, ez? Luze egisen eskero, zuek aspertzeko arrisku zeuen, eta zertzeladak harine egisek isen eskero, agian gai oso gai zenduek die, gure herrixe definitzen da bien gaixek die, ez? Igual, modu harine egisen pasatu omen dugun sensazio ebe gelditzu alda, bai? Orduen, bastakit, zeozer gelditzu baldin bajatzue hankamotz, edo zeozer komentatzeko gogu gelditzu bajatzue, bai? Hemen ez daukagu tarterik gai danak sakon lantzeko, ze honek monografiko bat ekarriko leuke pare bat egun nekue, bai? Eurek esan da bien modun web horri zen eskaiko dugu informazio guztixe, baina, itziarrek hitz askatu dago, bai, orduen. Bai, deigarri intzeskiten gauza batzuk, ez da? Adibidez, biztaleanak, 123
65 urtetik gorakoak, ez da, Bergaran. Bai. Gero, gero ikusi da baita ere, lan mundu horretan, ezelako bretxa dagoen, ez da, gizon de emakumeen artean, ez da, 11.000-koa. Osa, ikaragarria da, ez da. Gero, hor ikusten da, zelako lan egin beharra dagoen, lan arlo horretan, bretxa hori desagertu, edo, berdinagoa izan daitezen, ez da. Zelako injustizia da, emakumean lana ez baloratua, eta gizonana baloratu izatea, ez da. Gero pasatzen gera ongizarte arlora, eta hor ikusi dut, laguntzak, ez da, ezin duei, eta pensionistentzako zeban laguntza doian, ez da, udaletxetik. Hor, berriz ere, agerian gelditzen da, zelako pentsioak dauzken, edatutako jende honek, ez da, pentsioak nola, hain basuak eukita, udaletxeei eskatu beharra dauzke, ez da, zerbitzu sozialen bidez, eskari hori itxeko. Hor ikusten da, astelenetan plazara urtetzen geran, pentsiodunok, sekulan baino, zentzuk gehiago dugula, ez da? Guk horri zuazko denuntzik egiten dugu, desberdintasun hauek, salatu egiten ditugu, eta ikusten dugu egunerokotasunean, hori ematen dela, ez da? Eta gero, baita ere, gero somatu ez baita ere hor, berdintasun plan horretan, kontatzen dezute, batekin, besteakin, martxanterakin, baina hor ustez falta dela emakume helduen ze pentsatzen duten, hori jaso alda. Eske hor izugarria dago, ez da ekonomikoa bakarrik, emakume helduan errealidadea, nik uste hori ez ote dan batu oain be pentsatzen dut. Impresio horrekin gelditu naiz. Ekarpen interesgarria. Emakume helduen ekarpena ez? Kontutan hartu beharra. Ondo. Bueno, leire gero esan duen bezala, egia da, aurkeztu ditugun zertzela horiek direla pixkat ikuspuntu teknikotik ateratakoak. Gero, diagnosi potolo horrek ere jasoko du, edo jaso du, ja jasota daukalako, aipatutako 77 pertsonekin egindako elkarrizketatako ekarpen horiek. Eta, balako gaiak, uste dut, jasota daudela. Jasota zaudela. Bakarrik denak ezin izan ditugula honea ekarri, ezinezkoa zen. Orduan, batzuak kanpo utzi beharrean, eta erdizka, elkarrizketetan jasotako horrekin erdizka gelditu dugu, ez dugu nahi izan. Orduan, alderdi teknikoak nahiago izan dugu eman, helarazi. Inorrez sentitzeko ez da, nik hau esan nun eta ez da jaso, ez? Dena jasota dago, irutzen zegu dena jasota dagola, eta horri izango dezute, ikusteko moduan. Jasota dagoena, aintzat hartuko da, planari begira, Eta esan bezala, hau diagnosia da, saiatu gargazkia alik eta erralistena izan dadin egiten, baina orain dator, esan ezagun benetako, honek lan asko dauka, baina ikustekoa den lana, ez? Azkenean ekintzak definitzeko plan estrategiko horren egitura osatu, ekintzak definitu, jarduerak, eta hori guztia bazuekin. Eta benetan estrategikoak diren gaiak identifikatzeko, Zen, hemen gai pila batetaz hitz egin dugu, nik uste herri guztia aztertu dugula, goiti bera, baina benetan ze gaiekin egingo diogu, ze gai helduko dugu 2030-era begira, zeintzu dira guztiz garrantzia duten gaiak, erabateko garrantzia dutenak, horiek identifikatuko ditugu, hemendik aurrera, eta horietara joateko bidea erekiko dugu. Besterik? Nik uste aspertuta utzi ditugu. Ez dakit ondo ulertu dian datuak, ezagutzen zen ituzten, seguraski, datu asko. Ez dakit streamingan daudenek ere ekarpenekin duten. Galderarik ez da be. Horiek ere aspertu ditugu. Ez. Hemen fin dauz, 8-10 laguntartien. Ondo. Fin dauz. Oso ondo.
Bueno, balisto, hemen txitsiko dugu gorko diagnostikoan aurkezpena, bai? Eskerrik asko, denoi. Aitorrek eta Leirek esan da bien moduen, hemendik aurrera hasiko garaia plana eitzen, bai, Bergara 2030erako irudikatzen, eta deitzuko zaituztegu zuen iritzixe jasotzeko eta ja dana jasotzeko. Mila esker. Hori da. Eskerrik asko. Aio.